Kaixo, ni Ane naiz, 25 urte dauzkat eta Bergarakoa naiz. Duala Arrasateko ekide enpresan nago itzen, eta bertan atzerriko inportazioa kontrolatzen ibiltzen naiz. Enpresa honetan lanian hasi nintzen lehenengo mailan praktiketan, eta gero duala itzen jarraitzen eban enpresa berdinean. Eta uste dute dualan aukera oso ona dela ikasliantzat, ikusteko benetan zer dan enpresa baten lan itxia. Azkenian klasetan teoria ikusten da, eta hori ondo dago, baina benetan gustatzen jatzun, ikasten zarena gustatzen jatzun ikusteko moduik onena da enpresa bertan egotia. Horregaitzik uste dut, ikasle da nontzat oso aukera ona dela eta oso aberasgarria. Eta oso pozik nago hartutako erabaki honekin, eta ikasle da nahi animatzen jet, duala itxia alba da behintzat.